Ba, joan den urteko lana izan da, olako ardunaldi luze bat, eta komikiaren bidez, nahi izan dut, irudien bidez, karikatura bat egin gure buruari. Batzutan idurilezake hor garela hemen bezala ez dela inon bizi, badugula kupoa, badugula kontzertua, baditugula txuletoiak, badugula... Beho, egiazki horren azpian, asal horren azpian eta hitz utxaloien barnean zeizkutatzen den. Eta azken finean zeizkutatzen da, bueno, ba, bakigu, herri bat garela, zapatua, zatikatua eta ukatua. Eta umorearen bidez, hori eren ikuste erran beharra zela. Autokritika baino zen, autokritika da ere beste hitz potolo bat semiotika ministeriotik bidali digutena, behar dugula berriz ere hartu eta gure burua eta kolpatu zer egin dugun gaizki zerola. Nik uste hori gehiago dela, espainolek nola egiten diguten karikatura guri. Asto potra garela, bortitza garela, harriak altxatzen ditugula, eta barrez. Nik egina izan dut hemen, gure buruaren karikatura bai, autokritika behar bada gutxi, baina autoestima bai, eta autodeterminazioa. Eta, bueno, autodeterminaziorako deretsua badugula, deretsua baino nik uste premia larria badugula, bestenez nik ikusten dut hemengo bidetik segituzkero, ba, egiazki galtze arrisku larria badugula, ez? Euskaldunok, ja ez bakarrik estatu gisa, baina herri gisa, eta kultur gisa, eta hizkuntza prekarietate batean bizi garela, bizi arazten gaituztela, beti beldurraren pean, hau erraten baldin badut, ba, igual txio bat bidali eta hiru urteko kartzela, hor kontrolpeanetan hau gauzkaktela eta hola, ez? Eta, bueno, ba, kontrol horretatik eskapatzeri badela, eta badela eraikitzerik beste zerbait, beste bide batzuk irekiz.